Gil niz, urepelekoa, diaz plantatu niz gaztainekin. Funtsian badu urteak interesatzen naizela gaztaineri eta gaztain ondoeri, eta gaur egun biltzen dut 2 hektarietan, hemen Makean taleko honen, ekologikoan. Segitzen dut lantzen partzela zahar bat urepelen, kusteko berriz untsaeko izten alden gaztain ondo zahar hauekin. Dena transformatzen dut bestenaz biltzen dutana, bai freskoan, gaztain erreximenta, kompota, pate vegetala, eta gero idorrean ere, hori irina. Aurten sartu gira elgarrekin lekorneko kuman. Gaztaina elkarteak ideniz eta ez badu bere garrantzia ene proiektuan, zenta egeran elkarteak gaitu bultzatu. Laborantza gambarak elkartea segitzen duenetik be bultzatu da pixkat ekoizle edo jabe batzu biltzeko. Eta gero fruituekin, nik errango nuke ere, enetzat uste dut heldu dela gehiago autonomiaren ideiarekin. Eta bedez, arbol kapitatuak ere, edo lepakatuak eniz maite ditut, zenta frantsesez ertenen l'arbre paysan en 1000 usages, da bedez liburu baten izena. Etxaldearen autonomian arbolek gauza hainitz ekartzen aldute. Bai azinda bazkatzeko ostoekin, bai egurra, erregaia edo zura eraikuntzen dako, itzala eta gero lurra txikitzen dut, ezetasuna txikitzen du, materia organikoa ere, eta diatekoa dienen dako. Gaztain ondua bedez, da adibide ustut honetariko bat, eta batuk kriston proprietateak nutritiboki,